Gaia Puig Fabregas gaur laugarren, taldearekin bigarren posta lortu duzue, iesaldia jokatu duzue eta ondo atera da. Bai. Egia esan, genekien juvenilekin hori egin barzela, eta ni saiatu naiz batean, eta ez datera, eta gero ja maitatera da, eta lortu dugu taletxo bat sortzea. Nola joan dira azkeneko kilometroak hor Maitek aurrera egin du, Daria saiatu da, baina ezin izan ez zuen. Oso gogorrak, enekien olakorik izango zela, baina, jazta. Egin dut, izan dudana eta listo. Bihar beste hitzordu bat. Bai, a ber zen muz, esan diate baita ere gogorra dela, así que, jazta. Sorte hon. Mila eskera, jo.